Ze momentutan komeni da mokorreko protesis bat jartzia. Bueno, kasua behiratu bia da, baina kaso batzutan interesauko da lehenbailen jartzia. Hau da, zenbat eta pazientia gaztiaua izan, orduan eta rekuperazio errezaua dakalako. Baina beste kaso batzutan interesauko da, aguantatzia dakasun mokor horrekin, aldanik eta denpora geixen, ze gero beti egongo da aukeria itxeko. Noiz bata noiz bestia, esan dako moduan, hori persona bakotxan kasuan behiratu beharko da, eta azken finean zure medikuari kaso eixozu. Gaur egunean, mokorreko protesis operazio geixenak oso ondo urtetzen dira, eta momentu baten zein bestian egin, preminia badao, eta medikuak holan gomentatzen dau, guk zalantza barik esaten detzau gentiari operatzeko bildur barik.